Laugarren unitate honetan hiria landuko dugu. Bost puntu ditu gai honek, bale? Bagoaz aurrera. Lehenengo sarrera, nola sortu zen, noiz sortu ziren hiriak. Bueno, ezin ditugu imaginatu hiriak gara orain dela ez dakit zenbat milioi urte, zenbat urte nolakoak ziren eta gaur egungoak guztiz desberdinak ziren, bale? Hori hasteko. Lehenengo hiriak, bueno, pues, baina beti ez ahaztu, kontzeptua super desberdina da. Mesopotamian, bale? Tigris eta zera Eufrates ibai horien erdian sortutakoa, Nilo ibai horren alboetan sortutakoa, Indo Haranean eta Indo Haranean, bale? Indian eta Txinan. Horiek izan ziren lehenengo zera horiek, lekua non hiriak sortu ziren. Bale, garai hartan, be bai, hori sortu zen, zera pasatu zen, ba, jendea nomada izatetik, hirietan edo lekuetan zera hori sedentarioak izatera, bai, leku fijo batean, eta hortik sortu ziren ja lanak, artesautza, merkataritza, eta abar. Tradizioz, biztanle gehienak landatarrak ziren. Zer esan nahi du horrek? Pues, nahiz eta taldea. Gure ikuspuntua ezin ditugu azaleratu, gauza super desberdinak dira garai hartako hiriak eta gaur egungoa. Baina ja hiritzat hartu arren jende gehiena landaretatik bizi ziren, bale? Gaur egunean, ba, munduko biztanleen erdia baino gehiago ja hirietan bizi gara. Eta zein da joera hurrengo urteetarako? Gero eta jende gehiago bizitzea hirietan. Hor dituzue zera hori, ba, nolakoa diren gaur egungo Mexikoko hiria, Delhi hiria, hori dira zera horiek, hiri super handiak. Eta komentatu dugun bezala, jende gehiena, ba, hiritarra da, bale? Hor daukazu zera horiek, batez ere, zera hori ikusten duzuenez, 90% Estatu Batuetan, Kanadan Espainian, Frantzian, Europan, Australian, Brasilen, eta ba, jende gutxiago, pues, ikusten dira zer herrialde motetan dira, bale? Bale. Bigarren atalean, kontzeptua eta ezaugarria. Definitzea hiria zer den, ba, zaila da. Ezin dugu esan zera hori, ezin dugu eman, definizio bat, ez. Hiri batek izan ditzake funtzio politikoak, pues imagina ezazu, New York, Washington, bale? Gasteiz, Madrid, baina ez bakarrik funtzio politikoak, administratiboak, ekonomikoak, bale? New York ekonomiari begira superimportantea da, Washington funtzio politikoa superimportantea da, Bilbo funtzio ekonomikoa superimportantea, Gasteiz funtzio politiko eta administratiboa. Erlijioso moduan, pues adibidez, Santiago de Compostela, El Vaticano hiria, bale? Roma, hori dira zera horiek balio erlijioso importantea duten hiriak. Beraz, horren multzoa litzateke. Gero, beste kontu bat. Depende zein den herrialdea, depende zein den herrialde horren ezaugarria, ba, hartzen da kopuru bat, hiritzat hartzeko. Demagun, Holandan 20.000 baino biztanle gehiago dauzkaten zera hori lekuak hori jartzen dira hiritza. Frantzia 2000, Espainian 10.000, beraz oso relatiboak dira, bale? Depende zein den leku horretako egoera. Baina guztietan hori bai errepikatzen dela, jendearen jarduerarik nagusienak hirietan, jende gehiena bizi da industriatik edo zerbitzutatik, bale? Gero eta gehiago zerbitzutatik. Zeri deitzen diogu zerbitzutatik? Pues, bankuetan lan egiten duen jendea, garraiobideetan lan egiten duen jendea, zera hoteletan, tabernetan, heziketan, eta abar, eta abar. Itxura, nolakoa da zera hiri horien itxura? Bueno, pues, herria baino zabalagoak dira, etxeak altuagoak dira, kaleak beste itxura bat daukate, merkataritza zentro gehiago daude, trafiko handiago dago, bale? Berdegunea baldin badaude, imagina ezazu hori dira modu artifizialez sortutakoa. Gero zera horiek ondo pasatzeko zentroak be bai horrelakotan hirietan egoten dira. Eta komentatu dugun bezala, biztanleen bizimodua konparatzen badugu herrialdeekin desberdina da. Ez nago esaten hobeago edo okerragoa, bakoitzak bere gustuak ditu, bale? Baina desberdina da, konplexuagoa da. Konplexuagoak ez du esan nahi hobeagoa denik, konplexuagoak esan nahi du desberdina, bale? Museoak, emanaldian, kontzertuak eta abar hor daude. Bale. Bale. Hau importantea da, bale? Hiri batean desberdintzen dugu erdigunea, batez ere Europako hirietan erdigunea. Non horra esaten dugu hiriaren bihotza, bihotza zein ikuspuntutatik, pues, adibidez, daudelako denda pila, jarduera pila, monumentuan, bankoa, bulegoak, bale? Hor dago, hiriaren bihotza. Hori da erdigunea. Gero ditugu hurbileko periferia. Hor egoten dira zera hori auzoa, non jende gehiena bizi den. Garraiobide sare on bat egoten da eta hortik jendea desplazatzen da adibidez zentrora. Eta hirugarrena daukagu hiru hiri inguruko eremua, non kokatzen dugu industrialdea, bale, kokatzen ditugu, zera bizitegi auzoak, kokatzen ditugu merkataritza guneak eta abar. Honekin ematen dugu bukatutzat bloke.